Brad Pitt eta Angelina Jolie bezala Gaztainazpieta Ilaski Serrano izaro uartera joan ziren elkarrekin. Tira, nahi bai Aiekibon eta Ilaski bezalakoak izan. Bueno, lagunok, atzok hemen Bermeora etorri ginen, parranda pixka ditea horregatik antia jubeltzak, eta neska pertsenta bezautu, eta maite mindu dungea. Ai, izan do. Eta guaz. Entzun, dana konta, eskundu ingara. Eskundu ingara. Eskundu ingara. Gau ero bat eta gero. Eta orain guaiz, izarora... Luna de miel. Luna de miel. Ez onderriko bidaia, entzun, banketi, tortilla eta guzti badez. Bilo bakar bakarrik. Entzun dut igon, arriskutsu dala. Zo zer pasetan bueno, badan, gu orain, atako nosuletatik. Gu orain gauden moduan, zaigu ez zerre importa. Pentsaten dala, frantsesak izan ziela, ugonote frantsesak protestantiek, etorri zien, Bermeora guzen zabien sartun, da Bermeo orduen, bueno, boten zan olako arrezize, eta bueno, Bermeo oso ondo defendidu zan. Oso ondo defendidu zin Bermeotarrak, dordun urten zabien, ba, frantzesak. Osta be, aixi hartzien. Eta behinkantza zede esan zabien. Ba, izaron sartun, eta izaroko, bueno, atakain zabien, errein zabien, eta etortik aurrera, bueno, ez da, ez da nizio. Gatzean kondarroak egin. Ze kondaira tino, Francis Drake etorri zala, errezagoela hau, eta intzaiela, fraileri, biluztu erai, eta obliget, dantzan itxen biluzik. Bai. Ja, ze originala. Bai, dori da pila gaiztuek intxon, bai, bueno, usta dut ez dala hola. Gauza bat esan bila zu. Esan txasu, Bermeotarrez, bilotza. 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 Nola esate zuen, SX hori, hori Bermeo makarri esate hola. Bilotza. Gu bilotza esate dut, a ber? Bilotza. Buah. Listo! Venga. Izaro ialeko ona zango da nazkanien, bueltan-bueltan. Ona, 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 gaurkoak, argi, gaurkoak. Fizillo ez elazi eta berrola bukatu gaurkoak. Gaurko malik ez eta den moten, gaurkoak resalan bat. Mira, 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 mira. Ai, ai, ai!